ezin jarriz. Haze opariak azken tanto hauetan bi aurrelariek opari ondian egin dute. Pablo, azken sakea hori izan du berriztarrak, Alves hain luze. Eraman Abelek. Eta hortxe bukatu da partida, suerte pixka batekin. Ez da behar bezala jotakoa izan, arnasa hartzeko moduan dira, gaurkoagatik behintzat. Pablo eta Albitzu eskapada haundia egin baitute, ikaragarria. Bai, eta hementxe dut, Pablo Berasaluzenerekin. Pablo, tenisean match ball deitzen zaio, eta izaten da baten bat larri da bilenean, eta zuek aur larri bilezarete, baina puntu hori salbatu egin duzu. Bai, eskenean larri, nik uste frontoia oso bizia da, eta ez da erresa hemen jolastea, ez? Eta, bueno, egia zan, guretako importantena irabaztea zan, hor biziri jarraiteko, eta, bueno, irabazin dugu, eta kontentu, ez? Une batean gauzak larri izan dira 12-8 galtzen, beraiek ondo ari ziren gaztea oso serio eta partidu hona eginez, eta gauza beltz jarri dira. Ba, egia zan, nik ez jaunaren partido oso na jolasten hasi da, ez? Lehenengo momentu velozida ondia, tanto oso na egin ditu, ikusi da, ez? Pelotari handi badala. Eta, bueno, gero azkenean igual galdu ditugu, nik bai, berak bai. Baina, bueno, nik uste fronto honetan, bueno, ez da erresa jolastea ondo bai, ez? Eta, bueno, utze egitea normala da, ez? Zabalera joan denarek bini mandu, hain garbia zen, hain erraza zuen mailako pilotari batentzat, baina askotan horrelakoa gertatzen dira. Ba, egia zan askotan errezena ikusten dozuna sartzeko, bueno, azkenean faiatu egiten da, ez? Baina, bueno, egia zan, bueno, kontentu, ez? Gauzak asko aldatu dira, Pablo. Dagoeneko ari zarete, hortxe, oreka bilatzen eta lehen da bizi hori bilatu behar da, egin irabazitakoak eta galdutakoak orekatzea. Ba, hori da, nik uste lehenengo partiduetan, bueno, nik uste nahiko pelota galdu ginula biak, ez? Nibe, tanto amaitzerak orduan, nitzen nibili, oso ennaz ibili gustora, ez? Konfiantza barik. Eta, bueno, gaur ikusi da, igual, tanto amaitzerak orduan, bueno, pelota asko hartu ditut aurrean, ez? Baina, bueno, egia esan, bueno, gaur behintzat tanto batzuk amaitu ditut, eta, bueno, egia esan, gustora no atxera, ez?